Ozeania munduko kontinenterik txikiena, Australiak, Zelanda Berriak, Papua Ginea Berriak eta beste 100 uhartek osatzen dute. Hawaik eta Pazko uharteak besteak beste. Japonia, kontrasteen herria. Txina, Asiako erraldoia. Laos, ezagutu beharreko herri bat. Mongolia, lursail amaigabeen lurraldea. Bergen bezalako hiri bat eta txoko politak ikusi eta fiordoetako edertasunaz gozatu nahi izanez gero, Norvegia zein daukazu behar. 3000 urtez Niloren ertzetan historiako zibilizazio ikusgarrienetakoa garatu zen. Faraoien erresumak. Egiptoarrek tenplu erraldoiak eta hilobi eraikin ikaragarriak eraiki zituzten, non faraoiak goraipatzen zituzten. Karibear itsasoa bere kultura ditsu eta beroagatik da famatua. Daukan kulturagatik eta paisai ikusgarriengatik Karibea paraisua dela esan dezakegu. Karibeko ur gardenetan milaka bizitarik eta mota askotako animaliak egiten dute topo. Baina Karibea ez da hondartza eta itsaso bakarrik osatzen. Oihan paisaiak ere badira.